Bekazu azua. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zauz? Ondo, beira, eskua pixka bat minduta, baina, bueno, horretaz aparte, badakizu, tiburoi batek ataka, baina eskerrarekin hil nuen, baina hala ere, hori ez. Gertatzen diren kontuak. Bai. Guraso nagusi gertatzen zaiguna alaba gazteen atzetik ibiltzen. Kustezu? Hori gertatzen da. Ondo, baina glamur asko dauka historiak. Ez dugu kontatuko beste historia derragoa daukagulako, baina glamur asko dauka historiak. Azkenien, matematika guztiaren oinarrian dagoela pagoazia ulertzen, danok. Bai. Apurbet eszeptikoa ginenok be bai. Eta matematikaren oinarrian bestak beste zenbakiak dauz. Bai. Eta zenbakiei buruzko gogoeta egingo dugu, azten zarelako pentsatzara apurbet, zeure testu bati buruz zorba egingo dugulako, azten zara pentsatzen eta esatezu, ze asmakizun ona zenbakiena? Bai. Gauz asko egin daitezkelako, zenbatu, matematikak sortu diez, matematiketetik sortzen da teknologia berria, danaren oinarrian zenbakiak dauz, non ditato zenbakizek, zelan gertatzen daudana? Bai, egia esan ikusten dut horrek egiten gaitu ala gizaki, ez? Neurri handi baten, ez? Zerek bereizten gaitu abere arruntengatik. Nik uste dut zenbakiak eta hizkuntza, ez? Kazetariak eta matematikariak, azken. Ez, baina egia da, ez? Pentsa, oindala, zu gazte zara, baina oindala 50.000 urte, ez? Gizakia nola bizi izan, ez? Kobetan, lehengo koba zulo batetan gero nomada, baina, klaro, horre, zelan antolatzen ziren. Alde batetik bestera mugitzen zirenean, gero denak heldu diran ero ez, jakiteko zer egiten zuten, zenbatzearen behar hori berehala iruditzen zaigu, ekidinezina zela, ez? Gizakiak antolatu alzuen mundua beste modu baten, igual bai, baina azkenean batak bestearekin komunikatzeko hitza, ez? Asmatu zuen, hizkuntzak asmatu zituen, eta gero mundua kudeatzeko eta antolatzeko eta edozer, bai ilargiak zenbatzeko edo baita ere komerzioan troke baterako zenbakiak, ez? Eta gaur, erakutsiko diguzu, zenbaki jakin bati buruz dorra egingo dugulako, esan barik zein dan, zenbakiek bizia dutela bebai, hori erakutsiko dugu, aurretik nik galdera bat egin nahi dizudalako, 0 zenbakiari buruz, sekulako asmakizuna da bebai. Bueno, 0 izan zana, azkena izan ere, ez? Nire ustez, nahiko, azten bazara zenbakietan pentsatzen, batek bat esaten badu, besteak 2 esatea erreza dauka, eta 3 eta 4, baina 0, utza, izendatzeko zenbakia. Hori, eta orduan, karo, horraz iziran, ja zenbakia, gero batuketak eta batuketen sistema, eta norbait konturatu zen, hor erdian zerbait falta zara, ez? Gehi bat egiten baduzu, ken bat, hor zerbait sortzen da, karo, beste batzuk esaten zuten, karo, filosofikoki ere ez da gai erreza, beste batzuk esaten zuten, ezerrez badago, zergatik eman behar diozu izena, matematikaren barneko koherentzia hori sortzeko, 0 zenbaki hori ere sortu beharra izan zen. Ze bestela ez zegoen, batuketak burutzerik osotzerik, ez? Hori da, konjuntoen multzoen teorian, multzo utza ere beharrezkoa da. Zertarako, utzune horiek betetzeko, ez? Eta infinitua behar dugun bezala, ez? Azkenean 0, infinitoa, multzo utza, horre dira, eraikuntza intelektual nahiko sakonak. Naiz eta simpleak iruditu, barnean ez dutelako gauza hundirik, ero dena. Oso sakona da, irakurri duanean, klaro, utza izendatzeko momentu baten asko pentsatu behar izan delako. Eta horrek gauzok etorri dira oso berandu, 20. mendeko, multzoen teoria eta osatu danean 20. mendeko lana da. Zenbakiak asko zer helenagotik datorkiguz, ez? Ezinbesteko da, zure bizitza normalerako bai, jakita zein dan zure kolore gustukoena, galdetuko dizutelako elkarrizketaren baten edo beste, edo jokuren baten, mendia londartza gustatzen zaizun hori ere, eta zeinen zure zenbaki favoritu edo bai? Bai. Ez da gizarbaitik galdetzen da, baina galdetzen da. Bakoitzak izan beharko lukela bat, ez? Eta bai, azten zaranean, ohitutzen zaranean, danok erabili behar ditugu zenbakiak, telefonoarenak, bisa kontuarenak, eskolan, ez dakit zergak ordaintzeko orduan, hainbat alditan, ez? Da nik uste bai, garatzen dugula, ez? Zenbakiekiko gorroto ero saletasun bat, ez?
Eta gero esaten digute, 13 sorte txarra, eta bestea ez dakit, bueno, Baina gero badaude batzuk bereziak direna, ez? Dozenia adibidez, 12, ez? Arrautzak ikusten duzunean, 10 arrautzatako kaji ez duzu, bai gauza rarua, ez? Baina badira, zergatik saltzen dituzte 10, Ero zigarroak 20 izan barrikan, 10eko edo 16ko kajak, ez? Ja identifikatzen ditugu zenbakiek gauzekin ere bai, ez? Zenbaki bat, aurkeztuko diguzu batez be, 5 zenbakian geratuko gara. Bai, nire gogokoena 5 da, ez? Pixka bat, erdigunea, 5 zure zenbaki favoritue? Bai. Nik, inoiz galdetu zidaten, elkarrizketa baten, zein da zure zenbaki favoritoa, eta, bueno, asko pentsatu gabe esan nuen 5, ez? Baina gero etxera bueltatzen esan nuen bai badaude arrazoiak, ez? 5 aukeratzeko, ez? Zeintzuk? Bueno, alde batetik 5 behatz ditugulako eskuan, ez? Eta nik uste dut horrek 5 berezi egiten duela, ez? Izan bagenituen eskuetan, 7 behatz eta ez 5, agian ez gendun ezako emon 5ekua, esango genuken emon 7ekua, ez? Osea, 5 ja berezia da esku baten 5 behatz ditugulako, eta orduan 5ekoa ia da norbaitek 5eko ematen badizu, nolabait persona horrekin ja paktu bat, hitzarmen bat egite duzu, ez? Zenbatzeko bai, 5, 5. Askoz beharrezagoa da, txikitan adibidez, futbolen egiten genuenean ondartzan, zelan zenbatzen genituen golak, lehenengo palito bat, 2, 3, 4, eta 5 kurutzatu egiten genuen, eta askoz ere errezagoa da gero, multzoka batzea. Askoz ere errezagoa da, 4 multzo 5eko gehi 3, hor bakizu 23 direla, 23 palito zenbatzen ibiltzea baino, ez? Orduan, bai, 5ak, 5 ogerlekoak, ez? Bai. Ogerlekoak zelan ziren lehen, 20 erreal, ez? 20 erreal, ogerlekoa zan, ez nahi gogoratzen, ora? 5 peseta, bai. 5 peseta, ez? Hori zan. Bai, 5 peseta gorlokue. Ogerlekoa ditzen zioten, gogoratzen nahi Lekitxoko plazan, ogerlekoa ditzen zioten. Bai, gupe bai, Ibarren ez, baina Lekitxon bai. Gupe bai, bermien, ogerlokue. Bai, 5 pesetakua, bai. Zenbaki osoa dabe, bai. Gero zenbaki eta uselako osoak, komplexuak. Bai, hau zenbaki osoa da, primoa da, ezin da zatitu, ez? Eta gero gainera oso erreza da jakitea, beste zenbaki bat 5 bidez zatitu alden, ez? Ze aukera bakar bi daude, edo 0 bukatzen da, edo 5 bukatzen da. Zama dizute, 10.000, bakizu 5ekin zatitu aldira, ez? 2.000. Baga, biga, iga. Bai, laga, boga, sega. Ez? Bai, hori, Mikel Laboak zer zuen buruan hori asmatu zuenean ez dakigu, ez? Ero ni bintzat ez dakit. Baina abesti hori geratu dela, bai. Eta 5 da boga, ez? Boga txalupetan bezala, ez? Boga, marinera doan bezala, ez? Mikel Laboa bakarrik ez, Leonardo da Vincik be eskaini zion... Bai, Bitubrioko gizona, ez? Bai, 5 oreka da guretzat, gure gorputzak ere 5 atal nagusi ditu, ez? Hankabi, besobi eta burua izar hori, ez? Ja osotzen, ez? Pentagonoan bezala, ez? Betidanik egundalako zalantza hori, zenbaki perfektua zein den ezagutzeko esango dugu historian. Bai, bueno, hor egon da, zenbaki aureoa, eta gero eta pi, eta zenbaki irudikariak, eta asko dira, ez? Bueno, konplexuagoak direnak, bai. Baina guk egunero erabiltzen ditugunen artean, nik esango nuke 5 bai daukala berezitasun hori, ez? 5 erlijio dira nagusiak ere bai, 5 dira olimpiadetako eraztunak, 5 dira lore baten parte nagusiak, 5 dira pentagramaren lerroak, eta hainbat tokitan... Naturaren elementuak, hori da. Airea, sua, lurra, eta eterra esango dugu. Berbetan gabiltzelako, zenbakiena lehen apurtxuet ganetik esan da, intelektualki sekulako aurrerapena izan zalako gizakientzat. Zenbatzeko sistema hori sortzi ez bakarrik matematikarientzat, gero justizia banatzen zuen horrelako filosofo greziar batera aipatu behar dugulako, baina esate baterako, ekonomia aipatu dugulako saltzeko, erosteko, zenbatzeko, zure ondasunak zeintzun dien jakitzeko, zenbat zeme alaba dituzun jakiteko be bai, danaterako balio du. Gero, zientzia eta ingeniaritzan ezinbestekoa izan dena, galdetzen duguna, matematikak zertarako balio du? Esaten dugunean eskolan, horren beste konturekin, asmakizun guztietarako balio izan duelako matematikaren oinarria den zenbakiak. Lehenguan ikusten nuen Estatu Batuetako inkesta bat, gero merkatu laboralari begira, ze karreratzuk dituzten arrakasta handiena gaur egun, lana topartzeko orduan.
eta esaten zuten onena zala matematikari, informatikari, estatistikari datuekin, datuen garaian bizi garanez, eta uste dut txarren ipintzen zuela reportero. Baina horre dira kalean da bizenak, mikrofonoarekin jenteri galdetzen. Hori oso gogorra omen da, bai. Baina bai, gaur egun nik usten dut egia da, eta hori esan biztakoa. Oindala 40-30 urte, gu karrera aukeratzen genuena, matematikako karrera galdetzen ziguten. Eta horrekin gero baina ze salida, ze irtera dokazu hori irakasle besterik ezin zara izan, eta oinostera matematikariak leku guztietan gogokoak dira, ze mundua, geroz eta konplexuagoa da, eta konplexutasun hori ulertzeko orduan ezin da konplexutasuna bere osotasunean ulertu, horren egin behar dira, hori, matematikako joko eredu txikitxoak, erabili, Kristo aurretik 1985 urtera bago, hori asko da. Bai. Atzera asko egitea. Bai. Ez nahi ondo gogoratzen, bai. Bestak beste aintzinako Greziara joango ginateke, Abderako Protagoras, bestak beste herri-zerri biltzen zen filosofo nomada bat zen, eta hor berak horrelako, epaile lanak ere egiten zituen, gatazkak eta egoten zienien. Herentzia banatu behar. Hori da. Nola egiten da hori? Nire aberastasunak onaino die da bestienak araño. Nola egiten da hori? Pentsa, herentzietan ere hor daude, arauak oso argiak dira. Heren bat ez dakit nola, beste bigarrengo herena, hirugarrengo herena, ez batzuk emaztearentzat, beste batzuk seme-alabentzat, beste batzuk nahi dituzun bezala, bai, justizia eta matematikaria ere lotuta daude, batzutan delitua ere, bai, oingo egunetan ikusten dugun bezala, segun eta zenbat milioi gehiago, hor ez da zigorra handiagoa ere bai, Protagorasek esaten zuena, gauza guztien neurriak gizakia da, nola ulertu behar da hau? Hori moduan hitzetan ulertu alda, baina nik usten dut, Leonardok bere irudian, Biturioko gizonan irudian azaltzen duen bezala, azken batean gizakia unibertsoan oso txikia da, nanua gara, ez gara konturatzen askotan, ze bizi gara gure baitan, baina izatez nanua gara. Eta orduan unibertso horren aurrean, guk unibertso hori ulertzeko, zein da guretzat neurria? Neurria da gure gorputza, metro bat da, oin metro bat baino gehiago neurtzen dugu, baina garaian ez iran oso altuak, azkenean unitate hori gizakia bera da, eta hortik aurrera, eraikinak dituzte 50 metro, eta ilargia dago ez dakizenba kilometrotara, eta abar. Hori lehen egia zan, orain gaur egun egia da, bizigaran mundu erraldoi honetan bakarrik ikusten ditugunean egunero zenba giga da megagiga, sortzen ditugun informazioaren arlo honetan, ematen du neurria igual ez dela gizakia, ordenagailu bat, igual izan beharko litzateke gaur egun neurria, Pentserari izenak jartzerena, hau apasionantia delako, esango dugu. Momentu baten, pentserari hizkuntza jartzen diogunien, asmakizuna ikaragarria delako, eta zenbatzeko kontuei, zenbaki ikasunetan bebai, izendatzeko eta sorkuntza hau egiten danien, horri eskerraino ondo bizi gara gu. Bai. Esango dugu. Guztia eginda, eman digute. Bai, eta oso bitxia da gainera zelan hizkuntza bakoitzean zenbaki ere izen desberdinak eman dizkiogun, Euskararen mirarietariko bat da hori, gu gure zenbakiak zenbatzeko gure modu berezia daukagu, eta bat da, bi, eta ez da uno, ez da one, bat da, Eta badago beste kontu bat zenbakiekin, eta zenbakiak dira zuk esan duzu moduan matematikaren oinarria, eta matematika da dagoen, nik esango nuke, hizkuntzarik unibertsalena. Matematikari batek idazten duena hemen, edonon, beste edonork irakurri dezake, ze hizkuntza berdina da. Orduan, egia da, euskara hizkuntza txikitua da, ingelesa da nagusienetarikoa, txinatarra, baina nagusiena, unibertsalena matematika da. Eta azkenean zenbakiak badanak modu berean irakurtzen ditugu, Bost bat ikusi eskero, berdin da, hemen edoan, danok ulertzen dugu gauza bera. Hori da, pentsamentu unibertsalaren... Eta ez gara konturatzen, guretzat oso naturala da, baina garaian, adibidez, romanoek erabiltzen zituzten zenbakiak askoz ere konplexuagoa ziren. Ikus dozunean, Elisa noiz eraiki zen, jolin, 1523 irakurtzeko kostata ibiltzen gara, Eta gora, badakizu zer gertatu zitzaion, Garagardo bi eskatu zuenari, Bestea zenbakia romanoak erabiltzen zituenez, 5 atera zion, Eta bestea konpromisoz eran egin bihar, Bost Garagardoak, bai. Esango dugu,
erromatarren V hartatik, bost hartatik, gero sistema dezimalera paso ikaragarri izan zalako esango dugu, eta jakintza unibertsal hori gaur egun danok. Imagina oraindik ere zenbaki erromanoekin ibili beharko bagina, ez? Ni oso nintzen, Bai. Zenbaki erromatarrekin, matematikan, pentsa. Bai. Zenbat aldatu egin gauzek. Gladiadorren garaian, ez? Enrique Suazoa, placer bat. Berdin. Bostari buruzko tarte filosofikoa hartu eta gero enkargua egin beharko dizut, beste zenbaki bati buruz edo. Bueno, bai, infinito zenbaki ditugu, osea, que infinito saio egin ditugu. Infinitoari buruzko, ingo dugu egunen baten. Filosofikoa egin beharko dugu, bai. Bai, infinito asko dago gainera, infinito txikiak eta infinito handiak. Lotuta doazenaren jarraitzaile sutsua zarelako. Mi esker, Enrique, etortziarren, plaster bata. Jasotzen dugu bakoitzien zure bizita. Arineketan goazelako, bestak beste, sinaduren Arantxa Urrezta Bizkaia preste daukagulako, irakor zaletasuna San Jordi eguna izan da liburuak gora eta bera, eta bagoaz arineketan Arantxaren gana.